Zierraraz itxaroten dituzte donostiarrek, giganton bat planetako biztanleak. Eta azkenik, hemen dira. Kontxako hondartzan lurreratu dira. Eta behin lurrean, hiria zeharkatzen hasi dira, alaitsu eta jakin minez beteta. Artzain onaren katedrala bisitatu dute, paseo atsegina izan dute Urgul mendia. Eta pintxoak jan eta jan ikusi ditugu alde zaharrean. Eta noski, Kantauri itsasoaz ere gozatu dute. Baina ikusmin handiena eragin dien esperientzia, laster izango dugun aparteko laburmetrai emanaldia da, zalantzarik gabe. Beraz, Altza auzoko Harria parkerantz abiatu dira oraintxe bertan. Eta laburmetrai emanaldia hasi arte, bertan itxarongo dutela adierazi dute. Baina ez dezagun ahaztu, unibertsoko izaki handienak pazientzia gutxien dutenak direla. Eta aspertzen direnean, hiriak suntsitzeko joera dutela. Has dadila azkar emanaldia.